Gaur egin berri dugun kilometroa Gasteizko Ernaik eta Kutxiko Katuen artean hartutako kilometroa da, eta gazte mugimendu osoari zabaldu dintzaio deia bertan parte hartzeko. Beraz, Gasteizko gazte mugimenduetako kide ezberdinak topatu ditugu bertan. Gaur bertan elkartu garen artean badaude eragileak haien borroka espezifikoa euskara bera dela, eta beste batzuk naiz eta haien ildo nagusia ez izan, gune puntualetan euskararen borrokaren alde egiten dutenak. Gero erabilerari dagokionez, jarrerak ezberdinak izan daitezke gure tartean, baina konpartitzen dugun minimo hori da gure militantzia esparruetan apustua egiten dugula euskararen erabilera bultzatzeko, eta hortik kanpora esfortzuak badira Gasteizen. Erabakigu kilometro hartzea aurtengo Gasteizko korrikan, hemen amaitzen dena gainera, eta oso urte berezia izan da guretzat, eta alde batetik korrika den herri ekimena babesteko, eta apurtxo bat ere nahi genuelako gure gazte esparrua izan, eta gure aldarri propioak ere korrikan ikustea eta entzuna izatea, Eta bestalde, apurtxo bat, aeka ekonomikoki indartzeko ere garrantzitsua iruditzen zitzaigun gure ekarpena egitea. Ikusten dugu euskararen aldeko borroka garrantzia berezia hartzen duela Gasteizen batez ere, azkenean hiri erdaldunagoa edo irudikatzen dugun horretan, apurtxo bat lortzeko ere euskararen normalizazioa eta borroka hori, eta korrika bi urteri behin ematen dien borroka hori eta herri oso baten implikazioa lortzen dela. Saiatu behar garena da korrikako sentimenduak jarraitzea bi urteren ostean ere, Eta euskararen biziraupena eta normalizazioa lortzeaz gain, uste dugu euskararen alde borrokatzeak ere kapitalismoaren hegemonia kulturalen aurrean oso interesgarriak diren desobedientzia parametro batzuetan jartzen gaituela, eta horrek borrokari ere ekarpena egiten diola.